Bueno, urtero bezala, Inauteri pregoi kontzertua, nik uste herrian zati handi bat zaio denan kontzertu bat, ez? Lana latza gutzako, zadigan azkenean konzertu multitudinario esatea dana hau gutzako, eta bueno, lana inbar da ondo eta txukun ondo atatzeko eta dena politia atatzeko. Eta batzuntzat atzokaua dan bezala, igual atzokauen ateatzeko aukeraik edo adinik ere ez dauketen askontzako, nik uste gaurko kontzertu hau dela Inauterin hasiera, nola baita esateko, bai. Eta gutzako ere, Inauterin hasiera hortan parte izatea, oso momentu politi izatea. Bueno, errepertorio aldetik, urteroko errepertorioa izango deu, Inauterietan badago errepertorio bat zehaztuta, txisturari jotzen duguna, ez hemen makarrik, bestela ere Inauteritan, egoin dela urte mordo bat lexeak jasozuna, bai, hemengo txisturari jotzen zuten errepertorio guzti hori jaso, idatzi, moldaketakin ere, eta bueno, errepertorioi mantentzen da gure kasun, eta zehazki txisturari jotzen duguna, eta artean, lexearena izeneko abestia sartu zen, beranduago, beha jotzen zuen abanera bat hartuta, eta behai rekonozimendu edo zea modun. Eta gaurko kontzertun, aipatzeko bi gauza igual, repertorio aldetik. Bat, Irudamatxo urtero jotzen dugu Donostiako Irudamatxo, bere variazioakin eta urten kontzerturako pentsatu dugu Irudamatxon beste bersio bat jotzea. Gitarrakin lagunduta, Inigo Azkoek, txisturari bandeko Inigo Azkoek gitarra joko du abesti hortan, eta urtero jotzen ditugun variazioak utzi eta beste batzu joko ditugu. Eta beste berrikuntza, saiatu nahi dugu hemendik aurrera Inauteri kontzertu hontan, munduan zehar beste leku askotan izaten dira Inauterik, ez Tolosa makarrik, eta beste numaiteko Inauteriren bateko doinu abestiren bat hartu, eta honea ekartzea. Eta hortarako kasu honetan, denontzako ezaguna dan lantzeko Inauteria hartu dugu, eta gure bandako Mikel Zelaiak, Mirrik, moldaketa prepatu du, eta kusiko dezuen bezala hemendik nahiko urruti emango batu indun moldaketa horrek. Eta bide batez, zehatu nahi dugu, transmititu nahi dugu edo, Inauteritan txistulariok ez daukagu igual txarangak edo bandak zenbaitetan daukan bezalako presentzia edo jendearen ganez gainbeste iristen. Baina, guk ere badauzkagu gure momentuak eta espazioak, badiela zezenen aurreko idiarenak, zezen plazan jotzea ditugunen momentu horiek, astearte goizeko albora da, goizeko 6:00 eta igandean Diana ere jotzen dugu guk banda baino pixka lentxo hasten geha. Eta hor badago momentu kurioso bat, bandarekin gurutzatzen geha korreo kalen gu bere eta bere igor, eta gu ere horri biltzen geha eta jendea animatu gu ere ikustea etortzen. Inauterietako kontzertua, musikarintzako adibidez, oso berezia izaten da. Ze bakigu Inauteri bezpera izaten da, eta azkenen Tolosako jende asko ere elkartzen da, eta Inauterikeko kantak gutzako, batez ere musikarintzako oso berezik izaten die, eta egun espeziala izaten da gutzako. Kontzertuntako abesti bat? Aukeratzeko nik uste nik eta bain Diana. Nik uste dara lehenengo golpe hori, ez? Jende guztia itxiten nahi dena, Inauteritakoa, eta Diana hartuko nuke darako gauza bat, ez? Momentuko zirrara hori ja, ez? Hori ipurdia jartzeuna. Netzako kontzertu hau berezia, izatea pixkat Inauterik, baina astebete lehenago, urduritasun hori daukazu, eta azken finen kontzertu honekin urduritasun guzti jutea, eta disfrutatzen astezea Inauterik. Sentitzet postasun bat oztela, festa giroa. Berezia, seinale batzuk Inauterik ja asteiala.
inauteritako musika asko guztia zait, alaitasuna, dena poza transmititzeu, eta gazteek nik uste animatzeituela, helduke bai, hain helduk ez dianak, eta jende asko animatzea nik uste inauteritako kantakin. Tolosako jende asko elkartzen dela, Tolosan betian jo izan dien kanta jotzen diela, eta denak ezagutzen diteun kantak diela, jendeek kantatu egiten dula, eta batez musikarintzako egun oso berezia eta espeziala izaten dela. Bandak nahi bizia emateit, oso ondo pasatzet bandan, deskonektatzeko bide bat da, eta jende hona dago eta oso ondo pasatzea bandan. Nire aita Miguel Angel Moreno da, eta beak urte asko inditu Tolosako musika eskolan, eta gutzako urte hau berezia izango da, ze bere azken urte izango da musika eskolan. Eta urtero izaten da berezia, baina aurten gutzako are berezikoa izango da. Ikuste dut, inauteritako musika godolean, jaiotzetik dagoen zerbait da, orduan ikuste dela gure bizitzaren parte bat dela, gure paisaia eta melodia, bizitzeko melodia parte da. Nire ilusio asko iteit bandan jotzea, ze azkenen nire atxona Gerardo Garziak bandan jozun, eta ilusio asko iteiz azkenen baita txikitatikan bandako kontzertuk taula ikusitu, eta beti asko gustatu zait hemen jotzea. Isabelita, gustatzen zait askore bai. Ze daukan introduzio lasaioi, gero kanbioi eukitzeu, tarten, da politia izatea. Bai, ni bi zati izate ditut, ostegunetik igandea txarangatan eta jotzen dut, eta astelena eta asteartea udaberri taldekokin eta lagunekin atatzen naiz. Gustokoa, adibide Tatitreiro abarnera edo iriarena. Alaia, jendea animatzeko modukoa eta oso baita pegadizoa, burun bueltak ematezkizuten boa desenten. Galtzaundi, daukan esonaiagatik, batez ere. Oso tolosarra da eta galtzaundi aukeratuko nuke. Eta baina plaza hontan eta Ramos Azkaraten bustoa eskultura hor dela, nik uste zerbait politia dela, jende guztiak kantatzen da, nik uste hori da bai da momentu unkigarria izatela. Nire aita musikaria da, irakaslea da. Tolosan hasi zen duela, ez bana oso konfinduta duela 40 urte. Eta, beak sortu edo behasi izan musika eskolako ikasle bandakin. Duela, ustez, 83 ez bana oso konfundituta, gaur egun arte. Eta, hortik urte horitatik honea, gauza ezberdinak egin ditu eta antolatu ditu ikasle bandakin. Hau ez gain irakaslea izan da baita ere, harmonia, solfeoa eta bombardino, tuba eta tromboi irakaslea izan da baita ere. Sentimendua edo musika batzean dago hori da, sentimendua. Azkenen ikasle asko izan ditu, ikasle asko daude, batez txikitatik eta jendeak asko bizi izan du musika Tolosan eta gaur egun ere asko bizi izan dago handikan. Nik saiziko baitxu aukeratuko nu, ze ostegun gizenen gehien entzutean abestia da eta inautitako lehenengo guna da. Orduan, benetan animatuta sentitzean abesti bat eta ilusio askokin entzutezen da. Nik uste kiston suertea dela,
ze txikitatik ja musika ikasten nahi eta Tolosako musika bandak da on nivela egon da, eta oso ambiente hona dago, eta ni behintzat oso ondo pasatzet bandan. Netzako oso berezia da, amets bat zela da, eta azkenen ikustituzu inguruko super ondo jotzeuela, eta erronka berezi bat bezala da, beste bezala izateko.